Labako terrazaren historia biatzen da Laba elkartea, Labaren lokala zabaldu genuenean. Hau da duela urtebete baino gehiago. Iazko urtarrian ireki zen Laba eta urrian edo irailaren hasieran egin genuen Labako inaugurazioa dela baita esateko. Eta momentuan bertan eskatu genuen terraza, dagokigun terraza, hau da Laba aurrean dagon espazioa. Ikusi genuen terraza hau zegoela okupatuta ondoko tabernaren eskutik, eta bueno, ba, eskaera egin genuen. Labur bilduz, urte bateko gatazka, baina bueno, gatazka komatxon artean esanen dut, sartu gintuzten gatazka batean guk ez genuelako nahi. Urte beteko gatazka izanen da, batzutan hartu du kulebroi kutsua nola baita esateko, baina bueno, azken asteotan jaso genuen berri ona, guretzat, hainbeste hilabete borrokatu eta gero, hau da, Nafarroako gobernuak onartu zuen terraza gurea dela. Gatazka aipatzen dut batez ere, ze guk ulertzen dugu borroka politiko gisa, ze bueno, eskaera egin genuen, hasieran egin genion eskaera Iruñeko udalari, eta udalak ukatu egin zuen. Ez genuen ulertzen zergatik oso ongi, eta bueno, izan ziren hainbat aitzaki, hainbat jaso, hainbat bidali, hainbat erantzun, baina nolabait ez genuen inoiz izan kontaktu zuzenik udalarekin. Jaso genuenean Nafarroako gobernuaren azken erantzuna, erantzun honek markatzen duzte azki eta oso argi terraza gurea dela. Orduan, bada, erreakzio bikoitza, ze alde batetik ez dugu ulertzen zergatik ukatu zitzaizkigun eskubidea, ozera, eskubide bat. Beste aldetik lotzen dugu zuzenean euskararen aurkako kanpaina batekin, euskara fogoa, bestela ez dugu aurkitzen beste aitzakirik, eta beste aldetik pozten gara asko, eta nik uste geratu beharko ginakela berri honekin. Pozten garela, pozik gaude, ilusioz, zergatik proiektu hau zabalu genuelako euskaltzale, euskararekiko ezakitzi ilusioa edo proiektu egin nahi duten pertsonekin espazio bat uzteko Iruñeko bihotzari, batez ere Iruñeko gazteluko plazari, euskaraz aritzeko gune seguru berezi eta libre bat, batez ere, librea aritzeko euskaraz. Orduan guretzat, nolabait, atakea zen nahiko zuzena, nahiz eta hitzez ez esan. Gero bada beti azken galdera bat egiten digutena da, noizko terrazaz. Ofizialki jaso dugu komunikatua, dakigu gure izan den dela etorkizunean, baina ez dakigu oso azki noiz izanen den gurea terraza. Elkarrizketa hau egin genezak terrazan bertan, baina ikusten duzen bezala, ez da kasua. Orduan, printzipioz, hiru hilabeteko epea utzi du gobernuak, Nafarroako gobernuak, hau esan nahi du alde batetik sanferminetarako izan dezakegula terraza, beste aldetik ez dut ere bai. Orduan, ilusio handiz hartuko genuke berria sanferminak baino lehen izanen balitz, baina beste aldetik argi da segitzen dugula lanean, prestatzen ari garela sanferminak, eta sanferminetan Laba zabalik izanen da, terrazarekin edo terraza gabe, eta gure leku hartuko dugu, gogoz, gogo handiarekin. Eta sanferminetan zabalik izanen da, orduan deialdi egiten dugu zabalik, norbait edo nor, resbaldin badago laguntzeko Laba izan txanda bat eginez, edo zein laguntzarekin, ongi etorri izanen. Eta azkenik, insistitu nahi dugu, irabazi asmorik gabeko elkartea gara, interes ekonomikoa baino sortzaileen lana auspotu nahi dugu, topagune izan nahi dugu, orduan ematen dut erraza izan daiteke bazakite elementu nahiko frivolo bat, baina simbolikoa da terraza ere, azkenean sartzen garenean Gazteluko plaza, terrazak ematen du zabaltasuna, argitasuna, ere bai, eta ikusgarritasuna euskarari, guri, Iruñeko euskaldunoi, eta hori ze. Probestu nahi dugu baita ere gonbidatzeko Iruñeko, Nafarrako eta Euskal Herriko euskaldun eta euskaltzale guztiok etortzeko onat larunbat honetako manifestazioa, Zorioneko plataformak antolatuta, Gazteluko plazan, eta nahi duzu
pasa labatik eta hartu kafetxo bat, lagunduko gaituzu. Chapo